Asteazkenean Eneko eta gaur Jule. 7 eta 10 urteren ondoren berriro gure artean dira. Eta Masa Bilabanako herria pozik dago. Beste behin bi militante hauek, askatasunaren aldeko langile hauek, bere senide eta lagunekin daudelako. Ongi etorri Jule. Ez da diskurso handek egiteko momentua, ni bintzat desente unkitu egatzen naiz olako egoeretan eta askotan trabatu ere egiten naiz. Atzo Bartzenas atera zen, eta esan zuen, bera abokatuak esan zuen, kilo berdinekin eta hile berdinarekin ateo mentzala, eta begibistakoan ere egoera ez da hori. Bairudi bideo jasan dugun espetxe politika zer ikusirik ez duela. Baina zorionez, aldaketa nagusiena bere artean eta gure artean ez da gure pixua edo gure hilea. Ezberdintasun nagusia hauxe da. Berak ez du jasoko bere herriaren harrerarik, guk bai. Eta hori benetan hor dago ezberdintasuna. Herri baten babesa jasotzea edo. Zuek zarete euskal presoen babesa eta harresi nagusia bizi dugun espetxe politikaren aurrean. Babesa eta harresi hori askotan eraikitzen da guri defendatu izateko pairatzen diren erasoen aurrean. Hile honetan bertan, behin baino gehiagotan adierazi da, urtarrileko manifestazio erraldoi horretan. Herritar batzuk espetxe arriskua bere bizkar gainean hartzen dutenean presoen defentsa eskubidea gauzatzagatik egun hauetan ikusi dugun bezala. Edo beste 3 herritar espetxean sartu dituztenean presoi bere elkartasuna adierazteagatik. Guzti horrek askotan esan duzuena adierazten du. Eta gaurkoan nik hauxe bakarrikan beste sentimentu bat adierazten dizuet. Eta uste ez dela nerea bakarrik, baizik eta kolektibo osoarena. Maite zaituztegu. Gora herria!